da azkeneko saioa hemen Gubrie baino lehen, bai opor baino lehen, eta ordun mila laroieko historiarekin gaude, naizik eta oso soleta gelditu den, baina oraindik badaude 167 inguru emakume hemen Nafarroan. Mila eurotik bera kobratzen dutena, hori baino gutxiago. Orduan gutxienez eskatzen dugu ja, eta berriz ja esatea. Baina aurrekontuekin goituzte, pues, pixka luzatu dire, igual otsaila aldera dola, horre, Nafar gobernuan orduan eskatzen dugu, sartzeko, 2024ko aurrekontuetan sartzeko, ja mila laurogeia orte, osatzeko pensio txiki guztiak. Gizonak ebadire, milo gehiena dira emakumeak. Zaintza indelako, pues doainik egiten dugulako, zaintza, etxeko zaintza, aurrena, gurasona eta edo zinena, bai? Eta gutxi gora bera hori da. Gero, haber lortzen dugun, hori Espainia mailan izan behar duzun, baina hemen Nafarron ere posible dute osatzea, pensio txikiak, hori reita ditorpenan. Orduan reita ditorpenak egiten ez badu, azki dute Nafar gobernuktik ja kontrolatzen dute gure haziendakin dugun zorrak edo ez, eta horroz, haiek itxea de ofizio deitzen dena. Aspaldi esan genuen orain dela 4 urte, eta orain ez dute egin.